Gu Ika teatroa gara, Marina Perusanz, komunikazioa eta arduratzen da bera, eta ni Agurtza Nintxaurraga, fundatzaileetakoa eta konpainiaren zuzendaria, konpainia donostiarra da, eta arte eszenikoak orokorrean lantzen ditugu. Txalometra ekarri dugu, orain dela 2 urte sortu genuen aplikazio bat da, emanaldi bakoitzean publikoaren iritzia jasotzeko, eta nahi dugu arte eszenikoan dagoen arrakala digitalari aurre egitea, eta feedback jasotzeko modu berriak planteatzea, feedback jasotze hori bebai, esperientzia bat bilakatuz. Nahi dugu izatea interaktiboagoa, parte hartzaileagoa, erakargarriagoa, Ikusgarriagoa. Bai, eta ere bai, batez ere nahi dugu datuak modu errazean jaso, datoriekin gero hurrengo ikuskizunak hobetzeko eta bebai ikusleei erakusteko zenolako harrera izan duen emanaldi bakoitzak. Eta, Beraiei ahotsa ematea, bai, ez? batez ere hori.